Bueno, egunon, oraingoan zuzena, zuzen baten adierazpena ikasketa gero, ba, adibide batetan ikusiko dugu zuzen baten lau ekuazioak nola bilatu daitezken, ba, zuzen horren puntu bat eta bektore bat ezagututa. Onde magun daukagula, zuzen bat, A puntutik pasatzen dena, eta A puntua bat 0 bi koordenatu bitu, eta VR bektorea duena. R zuzenaren bektorea V, minus bat, bat, bat izango litzatekena. Bueno, hori ezaguturik, lehenengo gozai egingo duguna izango da bere ekuazio vektorialak biletu. Ekuazio vektoriala biletzeko, azkenean teoriak esatezeguna da, R zuzena, edozein punturako dagoen vektoria, jatorritik X eraino dagoen vektoria. Biletu daitekela kombinazio honen bitartez, araino, puntu zuzen horren horrek dauzken puntu batetaraino dagoen vektoria, gehi lambda aldiz, V vektorea. Bueno, gure kasuan, R zuzenaren OX vektorea beti izango dugu ez ezagunetaz osaturikoa, hala, X izeta, aldagaileko esan da, A puntua, bat, bi, 0, gehi, lambda, bider vektorea. Kasu honetan, minus bat, bat, bat. Bueno, horrela direzita, hau izango genuke, zuzenean, zuzen horren ekuazio vektoriala. Ba, bigarren ekuazio mota ikasi duguna, izango litzateke ekuazio parametrikoak. Gogoratzen bazarete, ekuazio parametrikoak lortu ditzakegu, bakar-bakarrik ekuazio vektoriala hiru osagai horietan, hiru ekuazio ezberdinetan banatuz. Hau da, x osagai hartuta, x izango litzateke, berdin bat gehi lambda bider minus bat. Idatzita, bat gehi edo besan da, ken lambda. I, izango dugu, bi gehi lambda. Bi gehi lambda bider bat. Eta z, izango genuke, 0, ez da idazteko zabearrezkoa idaztea, nio 0 gehi lambda bider bat. Hau da, z berdin lambda. Bueno, hemen dauzkagu zuzenean ere, ekuazio parametrikoak. Kontutan izan, ekuazio parametrikoak ematen dugunean ere, zuzenen ikusi ezakegula zuzen horren puntu bat, kasu hontan bat, bi, 0, eta zuzenen ikusi ezakegula ere baita zuzen horren vektoria zein den, minus bat, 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 hau da, landari bidezkatzen dioten osagaiek. Bueno, hirugarren ekuazio mota, izango litzateke ekuazio jarraitua, edo jarraia, eta bertan, teoriak esaten duenez ere, egin beharko genukena da, hiru osagaiak kontutan harturik, bakoitzetikan lambda askatuta, hau da, hemen, lambda berdin x-ken bat, zati, minus bat, jarriko nuke. Bigarrengo itik askatuta, izango litzateke, i-ken bi, zati, bat, jarrita. Eta lambda hirugarrenetik, izango litzateke, z, zati bat, horrela jarriko du. Zergatik, bueno, azkenen beti hartzen dugun itxura izango da, x-ken, i-ken, z-ken, goran horren aldamenen puntua agertuko zaigu, kasu honetan bat, bi eta 0, zabearrezkoa jartzean, nio dira zehiteke, eta zatitzaileetan agertuko zaigu vektorearen osagaiak, zaizkigu vektorearen osagaiak, minus bat, bat, bat. Horrela idatzita, zuzenean lortu dugu, ekuazio jarraitua. Ongi da, adibide honetan, gehiatzen zaigun ekuazio bakarra, izango litzateke, ekuazio implizitua. Ongi da. Bueno, ekuazio jarraitutik hasi beharko ginateke, ekuazio implizitu bat ateratzeko, ekuazio jarraituan gogoratu geneuzkala hiru berdinketa, eta binaka hartzen joango gea. Hartu dezakegu xi, hartu dezakegu x eta z, eta hartu dezakegu i eta z. Hiru kombinazio horietatik bi behar ditugu. Orduan, adibidez, ohikoena izaten da, x eta i osagaiak hartzen baditugu, kopiatu egiten dut, x-ken bat, zati minus bat, x-ken bat, zati minus bat, berdin, i-ken bi zati bat. I-ken bi zati bat. Bueno, berdinketa horretatik garatu egite baldin badugu, oda gurutzean biderkatzen badugu, gehiatzez eguna da x-ken bat, berdin, minus i, gehi bi, eta dana alde batea pasatzen baldin badugu, x gehi i, berdin, kasu honetan, iru. Bi gehi bat, izan behitzateke iru. Bueno, hortik ateratzen dugu ekuazioa. Eta bestetik, aterazak egu i eta z osagaiak hartuta, edo nahi izan ezkio i eta z hartutare, ondoan goritzateke. X-ena eman dugu, x-ken bat zati, minus bat, eta z-arena, genukan,
zetaken 0 zati bat, hau da zeta zati bat. Gurutzean biderkatuta, xken bat berdin minus zeta, eta ez ezagunak ezkerrera pasata, x gehi zeta berdin bat. Bi ekuazio hauek, edo bi hobe esanda, bi ekuazio horiek osatzen duten sistema honi, bide batea, horre ditzeio zuzen honen ekuazio implizituak. Aurrera ikusiko dugu, nola, hauetako ekuazio bakoitza plano baten ekuazio izango da, eta bi planoen ebaketak sortzen digu zuzenaren ekuazioa. Ba, labur bilduz, puntua eta vektoria emanda, zuzenen ekuazio vektorialak, ekuazio parametrikoak, edo ekuazio jarraituak idatzi ditzakegu. Zuzenean egin ezin dugun bakarra da ekuazio implizituak. Horretarako gutxienez ekuazio jarraiak ezagutu behar ditugu. Baina, errexea daukagu, bietetik ateratzea. Ongi da.